balorazio moduan, esatea araudia honek, hiritarren erabaki publikoetan normaltasun osoz parte hartzea duela helburu. Eta araudia eraikitzen parte hartu dugunok ez dugula beste dut egin, hori egin dugu. Izan ere gure hirian gertatzen diren aldaketan eragile izan nahi dugu. Aurkeztu den araudia elkarlanean sortutakoa da, denen artean eta denentzako. Aniztasunetik, askatasunetik eta diferentzien errespetotik eginiko eztabaida luze eta mamitsuan fluitu izan da. Lan honetan aritu garenak, argi azaldu genuen demokrazia zuzenaren aldeko gure apostua. Eta ikuspegi horretatik posibiliste izaten saiatu da. Asmo argi batekin egin dugu lan, demokrazia zuzenean aurrera pausoak ematen lagunduko dugun mekanismo bat arautu eta posible egiten. Elkarlan honetan, eztabaida luze eta interesgarriak bizi izan ditugu, ezusteko ekarpenak entzun eta eztabaidatu ditugu, eta gure imaginarioetan aurre ikusten ez genituen elementu berriak ezagutu eta barneratu ditugu. Adostasunak sortzen zituen dokumentu bat nahi genuen, onartuko zena edo onartu zitekena. Eta horregatik errenuntziak egin behar izan ditu. Erabaki publikoetan, hiritarren parte hartzea ahalbidetzen duen eszenario batean, demokrazia zuzenean sakondu ahal izateko eman beharreko diren aldaketa kulturalak errezagoak izango direlakoan egin dugu lan. Ni ere bat nator nereak izan dakoarekin, nik uste dut berak izan du gure helburua beti izan dela posibilista, kultura ezberdin bat bilatzea geneukalako helburu, kultura politiko ezberdin bat bilatzea geneukalako helburu, partaidetzaren inguruan eta demokrazian parte hartzailearen inguruan osnartzea. Hortan ulertzen dugu pluraltasuna bertute bat izan dela, uste dugu talde plurala izan dela, eta era berean uste dugu gainera ez gerala baldintzatua sentitu, edo ni behintzat naiz baldintzatua sentitu eztabaidarako markoetan eta prozesuetan. Eta beraz, baldintza horietatik nik uste balorazio antzeko egiten dugula, prozesuaren aberastasunaz, pluralitateaz eta